anitza da elkarte bat sortutakoa Errota auzo elkartearen barruan. Gehien bat, aniztasuna lantzeko eta auzoko aniztasun hori bultzatzeko, harremana sortarazteko, eta horregaitik antolatzen dugu ekintza batzuk. Adibidez, herri lasterketa, olentzeroren irteera edo bueltatxoa, gero te enkuentro bat ere bai, emakumeen artean, horrelako gauzatxo batzuk pixkanaka. Eta gero landu hori igual sortuko dira beste gauza batzuk, baina printzipioz horiekin nahiko daukagu. Helburua da aniztasuna landu. Ze auzo honetan ez da auzoa bakarrik Errota baizik eta Errota inguruko guztiak. Horregatik gonbidatzen ditugu ez bakarrik Errotako eskolak baizik eta Odon, hori da Zaramaga, Ramon Bajo, naiz eta Aldezarra izen, ez bakarrik Errota, inguruko guztiak. Eta denak etortzea, parte hartzea, eta festa giroan ondo pasatzea. Azken finean, harremana sortarazteko pertsona guztien edo lurralde eta auzoko jende guztien artean. Herri lasterketa hau 2. urtea. Horregatik, lehenengo urtean ginen pizkatxo bat, ez dakigula nola antolatu, ez dakigula, baina laguntza asko izan genuen eta alde horretatik gu oso pozik. 2. urtean, badaukagu oraindik zer hobetu, eta hurrengo urterako saiatuko gara hobeto egiten, baina nik uste dut ieskotik ona, landu izan dugula eta hobeto egiten ari garela. Eta helburua ieskoa, aniztasuna landu, harremana landu denen artean eta auzoa pizkatxo bat bultzatu. En el barrio La Cachimba se ha formado la corredera. Allí fueron los bomberos con sus campanas y sus sirenas. En el barrio La Cachimba se ha formado la corredera. Allí fueron los bomberos con sus campanas y sus sirenas. Ay, mamá, ¿qué pasó? Ay, mamá, ¿qué pasó? Puerto de Tula le cogió candela, se quedó dormida y no apagó la vela. El cuarto de Tula le cogió candela, se quedó dormida y no apagó la vela. El cuarto de Tula le cogió candela, se quedó dormida y no apagó la vela. El cuarto de Tula le cogió candela, se quedó dormida y no. 250 izena emandakoak. Dena dela, naiz eta izenik ez eman, gero festara bai etorri ziren beste batzuk, bakarrik egotearren, gero festan egoteko, ondo pasatzeko, besterik ez. Ondo pasatu nuen, baina izan ziren 2 bueltak, eta jan genituen kakahuetak eta ura. Egon ziren auzoko batzuk eta nire gelakoak eta beste eskola batzuetakoak. Ni lehenengoa hasi nintzen astiro eta 2. azkar, denak hasten ziren azkar. Nik ez nuen egin ezer, baina argazkian hor egin genuen argazki bat landazurikoak, txapak eta eman dorsalak. Edozein nahi baldin badu gurekin etorri, parte hartzeko, guri laguntzeko edo bera ere elkarteko bat izateko prest gaudela, irekita gaudela. Errota anitza, Simone de Beauvoir eraikuntzan, nahi duenak etortzea baduela. Agur! En el barrio La Cachimba se ha formado